Ongi etorri Oñati Institutuko mantentze lan elektromekanikoko ziklora. Ziklo honetan makineria eta tresneria industriala eta produkzio linea automatizatuak muntatzeko eta mantentzeko gaitasunak lortuko dituzu. Hauen artean, automatizazio industrialeko sistemak muntatzea eta mantentzea. Produkzio linea automatizatuetako sistema mekaniko hidraulikoak eta pneumatikoak mantentzea, eta manipulatzaile eta automata programagarriak programatzea. Makineria industrialetako sistema elektrikoak eta elektronikoak muntatzea, konpontzea eta martxan jartzea. Makineria industrialak muntatzeko prozesuetan mekanizatzeko eta lotzeko eragiketak egitea. Titulu honekin, goi-mailako zikloetara sarbidea lortzeaz gain, makineria, industria tresneria eta linea automatizatuak muntatzera eta mantentzera dedikatzen diren enpresetan lan egiteko aukera izango duzu. Hurbiltasuna da gure ezaugarri nagusietako bat. Ikasleekin zein gurasoekin zuzeneko komunikazioa mantentzen dugu. Harremanak hezkuntza prozesuaren oinarrian daudela pentsatzen baitugu.